Bueno, lehenengo eta behin, gogoratu behar dugunena da, gaur betetzen direla, ekainaren 18 hortan betetzen direla lau urte, Espainiako gobernuak, salbuespen neurriak bertan bera utziko zituela, eta legedi arrunta aplikatuko ziela euskal presoei esan zuenetik, ez? Lau urte horiek, 48 hilabete horietan, esan dezakeguna da, urratsak eman direla, urrats garrantzitsuak eman direla, baina orain, euskal presoen 36%, haien etxetik urrun dago, eta ez bakarrik hori, ez? Momentu honetan euskal presoen gehiengoari, manola behitere, beraien etxerako biderako daukaten eskubide hori oztopatu egiten zaie, ez? Oztopatu egiten zaie, nolabait ere, salbuespen hori, ba, oraindik indarrean dagoelako, ez? Gaur horretarako elkartu gara hemen, indarrak berriz ere kalera ateratzeko eta esateko, ez dugula inungo privilegiorik eta inungo onurarik eskatzen euskal presoentzat, bakar-bakarrik eskatzen duguna da legea betetzea, lege arrunta betetzea eta azken batean euskal presoei dituzten eskubideak, ba, nolabait ere bermatzea, ez? Horregatik atera gara gaur kalera, salaketa hori egiteko, exigentzi hori egiteko gobernuari, baina baita ere, ba, kalean jarraitu behar dugula ozen esateko, ez? Azken batean, kalea, herri aktibazioa beharrezkoa da, hemen presoen korapiloa konponbidean jarri nahi baldin badugu, ez? Zentzu horretan, gaur atera garen bezala, uda honetan zehar, Euskal Herriko txoko ezberdinetan kalera aterako gara, eta euskal gizarteari dei egiten diogu, bereziki, urriaren 8an Donostiko kaleetan eginen dugun mobilizazio jai eta mobilizazio egun hortan parte hartzera. Uste dugulako, ba, kalean eraginez eta gizarte aktibazioaren bidez, ba, konponduko ditugula herri honek dituen arazoak, konponduko dugula presoen korapiloa eta herri honetara elkarbizitza eta bakea ekartzeko, ba, aukera izango dugula.